Bueno, Seber Uribeaz gaz, egun honen Seber Uribe, gaur egunin lehena, ondarruko igirikaldin eutxaku, eta gaur egunin, Elgoi Barko igirikaldin, entrenadore lantan zabiz, entrenatzaile, zelan? Ondo, gaurko itxarra azterketi, ondarruko urtero bezala, tradizio ingun entorten gara, da urretik urrea, eta pasada gaur itxosu gozada bat, ixe buelta bimoteko boruko itxosu ban, gozada bat izan da bai. Bueno, arratu baike, lehen bai adanak ezazku, itxosu bizkat horrean dala, hemen bare ikusten da, gero antzire ikusten dala, bizkate ikutute bienela, zu hor zabiz, bi vuelta eta txeko presteta. Edo lekatxarra esango zan, realeku, bizitako bat. Itxosu erra guan, horre atxaparin bizkatetzen dago, baina ederra. Bueno, zu bigarren txanda urtezu, txapele urdineaz, denporak eta bakizu ze denpora izun eta? Ez da, abduran dir beztozta, baina ez da izen bora ino denez. Bigarren txandan lehen komentaten genduen, bigarren txandan urtendako igirilaxeak, 24 eta 30 minutuen arteko denporen aurre ikuspena zeukasunela. Egiz ezen berba dutzut, lehenengoko taldi, urten da bena bebai, lehena egin jaben igirilaxeak, izez iman 17 minutu tapiko eta urten 19 tapiko egin jaben, getxua itxuz bebai. Eta bebai izan ditzu bebai, otalauko aurreko espena aukera bebai, ota zeite piku eta behitzu ezela. Xalek ez da, metru balizakit bati migeta zeiro nongo zi, supongo ez. Igual xalek itxosu moiura huela bizkade xaua eta hortxe igual metro batzuk xaua. Ez da, hortxe izango da, nik uste non metro naragere izango dilo horre denborak. Minuto gehigarri hori. Elgoi Barren zabiz, entrenadore gaur egunin ezaten genduen, Elgoi Barko igirilaxape ekarri zuze berta ez da? Pare bat etorririz, gaur normalin gixau bat orten diz, baina orten pare bat etorririz. Bate gore lehendakaxe, nauzixe, nahan beste urte darule Josean Agirrek, nahan beste urte daru itxarla azterketak etxen, eta etorriri oztabe, eta Marke Labrador, gazte bat, hatek seguru denpora honain jabena. Na ez dut ikusten ondio, baina horre belikora. Zoizunak Zoribe, arekin jako etekin ez zeure helburu edo zeure lorpen bat alako, eskematen. Hori da, golantxen ditu, eskerrik asko. Eta lehen galdera, ezaztazu nire galdera alternatibuken. Zazoi baten parrandetan eta zarri biltzen eta hon ze kirola ikotazu ez da? Eta parrandako tarte egite hartzen dugu. Batzuk ezatestan, podiumio mazin, baten igual hori gobenuela. Bisa emote gentzan, ez? Ero motetzago, baina barrandik erua da ditxea. Sartzia gauta. Baina kirola txiki-txikitatik beti asko. Eskerrik asko, eta zoizunak. Zauei, eskerrik asko.